Zamaketa liberalizatzeko PP-ren dekretua historia da. Espainiako Kongresuak atzera bota du. Kontu honetan PP-ri laguntza ematea erabaki du EAJ-ak. Baina Ciudadanosek abstentziora jo duenez, zamaketariek dekretuaren gerra irabazi dute Rajoyren gobernuari. 6.200 zamaketariren enplegua dago jokoan. 450 dira Bilboko portuan eta 100 inguru Pasaiakoan. Madrilgo bozketaren bezperan dela Serna ministroak egindako eskaintzak eta mehatxuak ez dute eraginik izan. Eskaintza zamaketariantzat zen soldataren 60%-arekin aurre erretiratzeko aukera zuten 50 urtetik gorakoek. Eta mehatxua oposizioarentzat nagusiki PSOE. Europatik iritsiko den isuna haren ardura izango da aurrerantzean. Eta orain zer, berriro hasi beharko dutela negoziatzen. Luxemburgoko epaiak argi utzi duelako, zamaketa sektorea liberalizatu egin behar dela. Sindikatu handiek erretiroak ez dituzte begitxarrez ikusten, baina nahi dute legeak dekretua izan ala ez, enplegu guztien subrogazioa jasotzea. Zamaketariak ongi antolaturik daude, portuak blokeatzeko gaitasuna badute eta ez dituzte lortutako lan baldintza onak galdu nahi. Ez behintzat urte batzuetako transizio bat izan gabe. Belgikan 7 urteko luzapena lortu dute eta tankerako irtenbide bat nahiko lukete. Zamaketaren lehen atala itxi da, baina Europako isunaren itzalak gero eta handiagoa denez, atal gehiago etorriko direla badakite eragile guztiek.